Kanpo Athleticek ezi jokatuko dauen finalari buruz egin dugu berba apurtxu bat. Atzo, Susa gozan leku horretan, Itxaso Atutxa egon zan, Eusko Alderdi Jeltzaleko Bizkaiburu Batzarreko presidentea, eta marka helu bat eskatu gehuntzat, berak inozkun iru bat amaituko dala zapatuko finala. Zu futbol zalea, zara? Oso futbol zalea, bai. Bueno, zeran ikusten duzu zapatukoa? Ba, ikusten, ni ikusten dute Athleticek irabaziko gula, bueno. Badakite Athletic zale asko badula kezka bat, eta da final askotan jundela sekulako ilusioarekin, eta gero, bueno, ezin izan du irabazi, nik uste favoritua Athletic dela, baina nik beti esaten du partio futbol batean lehenengo jokatu egin behar da, eta ni Real zalea izan da ikusi nun partidua Mallorcaren kontra noetan, eta maten zuen ere erretz irabaziko zula, eta ba, Javier Agirren taldeak oso agerridoa dira, oso ongi lantzen ditu, baina nik markagailu bat emateagatik bi bat, esan gure. Penaltietan, irabazi eban Mallorcak, ez da? Realaren kontrako hori. Bai, bai. Eta nik esan nahi dut, penaltietan ez 0-1. Ah, 0-1, 0-1 izan zen. 0-1 izan, bai, bai. Eta baina nik uste dut, nik komentzuta nago, bueno, gu ziklo aldaketari buruz asko hitz egiten dugu, eta ziklo aldaketa hori Athletic etorriko zaio, eta irabaziko du final bat, uste dut, datorren larun batean ikusiko dugu. Baina partidua zaila, eta partiduak irabazten dira futbol zelaian, ez dira kanpoan irabazten. Alderdi politikoek, apirilaren 21, jorrailaren 21, beste erabateko partidua, bai. Partidua izango duzu, Atzo Itxaso Atutxak esaten euskun, bere eretxian EAJ-ak irabaziko dauela botoetan eta jarlekuetan. Bilduren eta Jeltzaleen artean egia da, lehia estua, aurreikusten dabela, bai. Inkesta gehienek, eta gaur bertan, hauteskunde kanpaina biek ala biek, EAJ-ak eta EH Bilduk Gasteizen hasiko duzuela. Bai. Emoten dau, Araba izango dela, joko zelai nagusia? Nik ez duk hori esango, ez? Askotan esaten da, adibidez, Arabako botoa merkeagoa dela, azken finean hiru herrialdetan, 25 eserleku daudelako, baina, bueno, esan daiteke, gero esaten da zenbakietan, eskaino batek zenbat balio duen Bizkaia, zenbat Gipuzkoan, eta zenbat Araban, ez? Baina azken finean, porcentajeak dira balio dutenak. Osea, bueno, boto gutxiagoekin dakazu eskaino bat Araban, baina porcentajean Arabak ere biztanleria gutxiago du, ez? Nik uste badagoela berritasun bat kanpaina elektoral honetan, politikokin ere ustez oso importante izan daitekena, eta da, momentu honetan ez dagoela garbi nork irabaziko duen, ez? Eta horrek ja suposatzen du berritasun bat, orain arte nahiko garbi zegoen, nolabait ere Euskal Herri Jeltzaleak bere nagusitasuna forgatzen zula alako hauteskundetan, ez? Orain honetan nobedadea hori da. Nik uste oso disputatu agongo dela, baina nik uste dut emaitza baten alde edo bestearen alde gutxigatik baldin bada egoera politiko aldatuko dela herri honetan, garbi egongo delako nolabait ere badagola indar politiko bat edo mugimendu politiko bat abertzalea eta aurrerakoia den Euskal Herria Bildu dena, ba berriz ere forgatuko duna oso tendentzia honean dagola, igoko dela badago badaude gauza batzu nahiko argi daudenak hauteskundak hasi baino lehenago. Bata da lehia estua izango dela, eta hori ja nobedadea bada, bigarrena boto gehiena abertzale izango dela, hori ere garbi dago, eta boto gehiena agian intensitate gutxiagorekin ezkerrekoa izango dela, edo aurrerakoia izango dela, ez? Eta laugarrena esango nuke, mundu guztiak onartu egiten du sekulako igoera eukiko duen indar politikoa Euskal Herria Bildu izango dela, ez? Gauza horiek ja nik uste nahiko despejatua daudela. Gero, ni beti esaten dut, finalean bezala partidua jokatu behar da, eta azkenean jendeak erabakitzen du, ez? Eta jendeak erabakitzen du bere botoarekin, orduan errespetu handiarekin hitz egin behar da gauza hauetaz. Aurre kanpainan, aste honetan bertan, lehendakari gaiak entzun duguz, etxe bizitzari buruz, gizarte politikei buruz, edo ekonomiari buruz, industriari buruz, ebai, proposamenak mai gaineratzen, Bizkaiko lurraldeari jaokonean, zerk berestein zaitue EH Bildu eta EAJ? Nik esango nuke hemen bi eredu daudela, ez? Gero askotan esaten denean bi eredu daudela ematen du polarizazio ikaragarri baten inguruko eztabaidak egiten direla termino ideologiko eta politikoetan, ez? Baina nik EAJ-ko lehendakari gaia entzun dudanean esan ez adibidez hemen behar da teknologia gehiago eta ideologia gutxiago. Hemen politika fiskaletan ezin da klase hartainei buruzko politika fiskal agresiboak egin. Hainbat gauza esaten dituenean, nik esango nuke Bizkairako eta hiru probintzietarako, eta esango nuke Euskal Herri osorako, badagoela ezberdintasun bat nahiko nabarmena, nik askotan saiatzen naizela, edo gu askotan saiatzen garela, nola baita ere ezberdintzen, ez? Eta da,
Askotan esaten da eskuina eta eskerraren arteko ez dagoela inongo ezberdintasunik, ez? Eta nik beti esaten dut gauza bera. Badago ezberdintasun bat estrukturala eta funtsezkoa dena. Eskubiak pentsatzen du jendeak dituen eskubide sozial eta eskubideen inguruko funtsezko eskubideen inguruko esparruetan negozioa egin daitekela, etxe bizitzan, hezkuntzan, osasungintzan, eta ezkerraren ikuspuntutik, horiek ez dira negozioa egiteko esparruak, baizik eta jendearen interesak eta eskubideak defendatzekoak, Osakidetza adibidez. Orduan, bueno, hori da ezberdintasun nabarmenena. Bestalde batetik, horrek esan nahi du ezin daitezkela egon akordioak abertzalen artean? Ba ez, egon behar dira akordioak abertzalen artean. Zergaitik, guretzat mandatu herritarrak eskatuko duelako abertzalen arteko akordioak ere egotea. Batzutan akordioak egongo dira eta beste batzutan ez. Eta ezkerreko akordioak ere egon behar dira. Zergaitik, gu egiten ari garelako irakurketa bat guretzat demokratikoki askoz ere sakonagoa dena. Eta da, jendeak ze bozkatuko du finean alderdi bati bozkatuta ero bestea? Bozkatuko du abertzale, nabarmen, euskaldun nabarmen, eta botako dugu ezain nabarmen, baina bai ezkerrera ero aurrerakoiak diren politika egiteko. Eta horrek erreflejo bat eduki behar du gero, ez. Atzo Itxaso Atutxagaz, aberri egunari buruz berbaiten gendun. 2025eko aberri egunari buruz, galdetzen geuntzania, datorren urtean, EH Bildu eta EAJ batera ikusi genkesan, aberri egun bateratu bat ospatzen, ala hori guztiz, pentsa ezina izango bete dan, horretaz hausnarkete askatzen deutzut, baina aberri egunean, zuk zeu, Iruñan esan zendun, herritarren eskubide sozialak bermatuko dauzen Euskal Estatu zintzoaren alde lanean sabiziela. Euskal Estatu hori lortzeko zein da bidea? Bidean ere ustez da Euskal Herrian, bere osotasunean, gero eta botere gehiago eskuratzea, gero eta gehiago arilkatzea Euskal Lurraldeen arteko harremana, gero eta gehiago enpoderatzea herri hau, eta zentzu horretan bide bat egitea. Bide hori ez da izango egun batetik bestera egiten den bide bat, bide, ez nuke esango ere, bide luzea izango da, borti hori sekula ez dakizu, ez? Baina bidea egiten jarraitu behar dugu. Nire ustez oso argi dagoena da herri honetan, Pellok askotan esaten du, ez? Badaukagu botella bat urez beteta, baina zulatuta dago, ez? Ikusten dugu euskararen kontra egiten diren ekimenetan, ikusi genuen pandemian, ez ginela, ez genukala botererik ez da neurriak hartzeko, osasungintzako krisi larri bat zegoenean, zein da bidea? Bidea egitea. Eta bide horretan, abertzaleak bide lagun izan behar gera. Logikoki, zeren eta gu herri txiki bagera eta aprobetxatu behar ditugu gure energia korretarako. Aberrigunaren inguruan nik uste dut badagola eztabaida bat, nik ez nukena nahi egingo publikoki. Ez batzuk esaten dute, data, ez? Adibidez, guk entzun ditugunak eta egin ditugun hausnarketen artean. Ez? Data txarra da, jendea oporretara doazelako. Baina guk horren aldean esaten dugu, kontxo, euskaldunak gauza gutxitan gaude ia guztiak ados. Eta aberregunaren inguruan ados gaude gutxienez datan, orduan, orain hasiko gera datari buruz eztabaidat egiten. Bueno, guk hori prudentzia eta zuhurtzia askorekin egiten dugu. Baina bai, adibide bat jartzagatik, ez? Neri pertsonalki eta guri uste dut gustatzen zaigula adibidez Katalunian dagoen eredua. Osea, Katalunian goizean mundu guztiak badu ekimen eta ekitaldi instituzional bat. Eta ekitaldi instituzional horretan dago mundu guztia. Futbol taldea, kultur taldea, alderdi politikoa, sindikatuak, denek daude, bueno, egiten dute kasu horretan lore eskaintza bat. Euskaldunok kapaz izango ginateke halako zerbait egiteko, nik uste dut horretarako ere lana egin behar dela. Eta uste dut hori horrek mereziko lukela, horrek esparru bat emango ziolako herri honi aman komunean ospatzeko gure aberria, ez? Atzo bertan, Eusko Alderdi Jeltzaleko lehendakari gaiak Imanol Pralesek esaten eban, estatuagaz adostutako erabakite eskubidean oinarritutako estatusa proposatuko dauela berak. Bide horretan EH Bildu Eusko Alderdi Jeltzalearen bidaide izan leiteke? Bai, dudari gabe. Hori baldin bada ekimenaren helburua dudari gabe. Nik esango nuke gauza beste gauza bat, ez? Guk bere garaian parlamentuan, hiru probintzietako parlamentu horretan adostasun bat lortu genuen. Oinarri eta printzipioen artean, bai? Orduan, gero, bueno, etorri zen adituen komisio bat, eta ba, gure ustez beste gauza bat egin zuen, eta baina, bueno, hori pasatutako gauza bada.
Baina guk bat gatoz gauza batean, eta da, Espainiar estaduan ireki da kojuntura historiko bat, nun badago gobernu bat, berdin da zeintzu diren arrazoiak, interesa diren, ez diren, eta politikan askotan interesak dira. Prest egon daitekeena, irekitzeko eztabaida batzuk orain arte itxita egon direnak. Adibidez, plurinazionalitatearen eztabaida. Horrek esan nahi du, irekita egon daitekeena eztabaidatzeko, errekonozimendu bat egon behar dela, gu nazio bat garela. Ez gu bakarri, baina gu euskalduna nazio bat garela. Ez. Orduan, gure planteamendu horren aurrean da, hiru probintzietan eta Nafarroa garaian ireki behar dira eztabaida batzuk. Pello Txandiano proposatu du lehenengo trimestrean irekitzea berriz ere komisioa, eta komisio horretak zer egin behar da. Jadara magurte pila bat hitz egiten gauza. Eta ez mundu guztiatak izartaz hitz egin behar da, eta egin behar da proiektu bat aman komunean adostu. Nere ustez, abertzalen artean adostea ona izango litzateke. Ez du esan nahi bakarrik abertzalen artean, baina abertzalea garenok, eta gehiengo oso bat egingo duguna, hor, horrek reflejo bat eukio beharko du estatu zean. Hori eginda Madrilera joan behar da eztabaidatzera. Gure ustez herri bezala joan behar da Madrilera, ez alderdi politiko bezala. Ze jaso behar du? Ba, gu ados gaude egiten duen planteamendua. Jaso behar du gure nazioaren izaeraren errekonozimendua, gure boterea eta bide horretan, independentzirako bide horretan, boterea gehitu egin behar da, jaso behar du zin botatako harremanak behar du, zin botatako bermak, eta erabakitzeko eskubidea itun bat, itandutako erabakitzeko eskubide baten aldeko apustua gure egiten dugu estatuarekin. Besteri da gero beste eztabaida egon daitekeela, eta ez badutena itandu zer egiten dugu, baina hori utziko dugu gertatzen denerako, eta ojala ez den gertatzen. Egin daigun berba orain alderdi sozialisteari buruz. PSE-ko eta PSOE-ko buruek, Anduesak eta Sánchezek gazteon bertan Jordanian, kasetarien aurrean, biek ala biek esan dabe, Eusko Alderdi Jeltzaleagaz koalizioa errepikatzearen aldekoak dirala, eta ez dabela Pello Txandiano lehendakari egingo ezelan be. Hori holan izango dela uste duzu? Bat dudarik gabe. Guk ez dakago zalantza horretan, ez? Gero oso, bueno, badakigu kanpaina elektoraletan eta politikan gauza hauek egiten dira. Gu horregatik saiatzen gara aldetzen politika konbentzionaletik, ez? Baina oso kuriosoa iruditzen zaigu adibidez, orain dela aljebete bat Anduezak esatea, bueno, gobernu hau agortuta dago, ez? Orain ematen du ez daudela gobernuan. Eta PNV-ek esatea, ez gea fiatzen PSOE-etaz, eta zuek etzatea fiatzen PSOE-etaz, eta PSOE-ek esaten du zuena agortuta dago, orduan zer egingo dugu, berriz ere gobernu bat. Orduan hori nik uste dut jendeak asaldatu egiten dula, ez dalako serio. Ez? Hemen mundu guztia garbi dauka, nire ustez, guk oso garbi daukagu, gobernu bat errepikatzen balin bada, eta, bueno, gero ikusiko du eskainoetan zenbat ematen du horrek, gehiengo absoluta ematen du nero ez, eta horrek beste motatako eztabaida batzuk sortuko ditu, ez? Baina hemen bizikleta estatikoaren aldeko apustu bat egongo da, eta halako gobernu baten formularen aldeko apustua badago ja egina, nik uste dut beste gauza bada esaten diren gauza, baina beraien arteko adostasun hori badagoela, toki guztietan gobernatzen ari dira, diputazietan gobernatzen ari dira, hainbat hiriburutan gobernatzen ari dira, hau da, logikoena da hori errepikatza. Galdera da, hori ona da herri honentzat, edo herri honen zati honentzat, guretzat ez. Zatik horre mugatu egiten ditu ambizio nazional eta sozialak. Baina hori dela apustuan, guk nahiko garbi ikusten dugu bai. Zizek ataratako azkeneko inkestaren arabera, Itxaso Atutxak atzo esaten euskun, Zizek erakusten dauela Eusko Alderdi Jeltzalea bere onera bueltetan dabilela, eta kaso EH Bilduk goia jota daukala. Gaur bertan, naizek Astikerren bitartez inkesta barri bat kaleratu dau, esanaz, herritarren 150 baino gehiagok aldaketea eskatzen dauela. Inkestak zelan jarraitzen dozuz? Bueno, a ber, jarraitzen ditu zurtzea handiarekin, ez. Nik uste, enkuesta guztiak gauza bat esaten dute, eta da EH Bilduren igoera izugarrizkoa izango dela. Ez dakigu noraino, jendeak nahi duen noraino. Hori garbi dago. Eta Eusko Alderdi Jeltzalearen tendentzia jetxierara dela. Eta baina hori gertatu da azkenengo hauteskundetan. Hau da, guk ez dugu uste estrukturala diren tendentziak aldatu egiten direnak. Hori noraino izango da batean eta bestean, ez dakigu. Guk uste dugu momentu honetan enkuesta guztiek gauza batzuk esaten dituztela. Eta besteak beste hori da ondorioa, ez? Euskal Herria Bildu izango da gau horretan gehien, baina oso alde handiarekin igotzen den mugimendu politikoa. Eta besteak gehienak, nik uste dugu, mantendu ero jetxingo direla, ez?
Orduan, bueno, guk hori bizitzen dugun lasaitasun handiarekin. Jakin badakigulako, nolabait ere, horrek ekarriko dituela ondorio politikoak. Oda, guk uste dugu politikagintza hiru herrialde honetan, baina baita ere perspektiba nazionalarekin aldatzen ari dela. Eta momentu honetan jutea autonomiko batzuetara hiru probintzietan halako egoera batean nun iaia bueno, berdin duta gaude teknikoki. Eta gero daude enkuesta guztu guztitarako, egu baditu gureak, eta bakoitzak ditu bereak, eta bar. Baina hori ja nahiko nabarmen izango da, hemen leia izango da PNV eta Etxe Bilduren artean. Horrek bera ja politika gintza aldatzen du herri honetan, gure ustez, argi eta garbi. EH Bilduko Jasone Agirre eta Olaia Matxain badabilz Argentinan eta Uruguain kanpaina egiten, diasporakoen edo kanpoan bizi diranen euskal herritarren botoak leia istua izango dela aurreikusita, zenbaterainoko garrantzia eukingo dau, eraginik eukileike? Ba, eukileike zentzu batean, ez? Alde batetik, guk uste dugu diasporan dauden euskaldunei bai eman behar zaiola aukera botoa emateko, eta badakigu zailtasunak egoten dira, ez da, nahiko komplikatua da, ez? Momentu honetan hori sortatzea, eta guk saiatuko gera konbentzitzen diasporan dauden euskaldunei botoa emateko, ez? Izan daiteke erabaki garria, zen eta niko goratzen dut pasaden hauteskunde autonomikoetan, hiru probintzietan, ba, azkenengo hiru eskainoak gu galdu genituen, ez dakit, irura kontuan hartuta mila boto gatik, osea, oso, eta don legea aplikatuz askotan, boto gutxigatik irabazten da, erogaltzen da eskaino bat, ez? Orduan, guk, saiatuko gera, bueno, alik eta boto gehien diasporatik ere jasotzen, bo, normala denez, suposaten dute Euskal Herritzara gauza bera egingo dula, eta mundu guztiak egingo dula, ez dakit bestek egingo duten ero, ez? Baina, uste dut PNV egingo dula segurenik, ez? Eta gainera hori, ez da bakarri legitimo, uste dut, gu behar moral eta politiko bat ere badaukagula, esateko euskaldunei aukera baldin badaukate bozkatzeko eta guk errestasunak emateko horretarako. Izan daiteke, ez dakit. Hauteskundeak albo batera itxiko dugu, bai. Eta Parisera begira pareuko gara. Txetxetxeberri eta Beatriz Moleren kontrako zigor eskaerea murriztu eban atzo fiskaltzak. Bai. Alanda be, ez da be, akusazioa guztiz baztertu. Zenbaterainokoa da injustua bakegileak aspasetan dabilen hori? Ba, guztiz injustua da, zen eta mundu guztiak daki, ba, kegileen lana izan zela, prozesura atzera begira jartzen balin bagera, hemen gertatzen zen paradoja handi bat, ez? Ba, zegoen erakunde armatu bat desarmatu nahi zuna, eta ba, zegoen Espainiar estadu bat, etzuna nahi hori gertatzea. Bueno, hori juten zarenean mundutik azaltzen, jendeak harridura sartzen du, zen eta normalean prozesu guztietan, zer esanik ez Amerika Latinan, ez? Ba, erakunde armatu batek desarmea iragartzen duenean, estaduek hori erreztu egiten dute. Hemen kontrakoa gertatu zen. Espainiar estaduak ez zuen nahi hori gertatzen. Ez? Ta horrek esan nahi du ondorio politiko guztiekin, ez? Orduan, hemen oso era kreatibo batean eta sormen handiarekin herri ekimen bat martxan jarri zen. Hori gertatzeko. Eta nik uste luosuakoan atxilotzen dituztenean, horrek ahalbideratzen duela estatu frantsesaren partetik aldaketa bat. Zergaitik, zen eta luosun harrapatzen dituztenak eta harrapatzen ez dituztenak frogatzen dutelako badagola ekimen bat herritarra nun dauden inplikatuak, besteak beste eledunak eta ez ezkera bertzalekoak, baizik eta alderdi sozialistarenak eta eskubi frantsesarenak ere pres daudela hori egiteko. Orduan, nik uste dut horretan gobernu frantsesa konturatzen dela datorren ekimenean, agian beraien gehiengo parlamentarioan dauden batzuk egongo direla hori egiten. Orduan, horregatik mundu guztiak kontziente da eta horrek sortze, bere garaian sortu zuen sekulako eztabaida medio frantsesetan, porque esaten zuten, hau astakeri bada, badago jende bat arma desegin nahi dituenak eta atxilotu egiten ditugu, ez? Orduan, horregatik da oso injustua, oso injustua. Zen eta hauek ez zaudenan mundu guztiak daki zertan zebiltzaten. Gobernu frantsesak ere bai. Orduan, bueno, ikusiko dugu ze gertatzen den azkenea, baina desiatzen dut zer ez gertatzea. Parisetik Madrilera joango gara. Bai. Manuel García Castellón epaileak sortuko sei kide epaitzea proposatu dau, etako presoei 120 harrera egitea leporatuta. García Castellón epailearen eskaera honetaz gogoeta egiten duzu? Bueno, alde batetik badago bera personai bezala, ez? Eta, bueno, ikusten da, berak ze tendentzia duen, eta hemen afera da euskaldunak oraindik jarraitzen dugula audientzia nazionalaren menpe, ez? Orduan, bueno, ikusten ari gera judikaturak Espainiar estatuan jokatzen ari den papera,
da nola baitere ejekutiboaren gainetik jartzen da botere hori, eta botere horrek eman dio bere buruari nola baiteko misio historiko bat, ez? Eta da, Espainiar batasun sakratua defendatzea. Hori garbi ikusten da katalanekin, eta sekulakoak eta bi egingo ditut deskarrilatzeko, eta guk hemen konprobatu genuen argi eta garbi, bake prozesuaren kontra etengabean ari zirela, etengabean. Bueno, nik neu sufritu eta pairatu dut hori, atxiloketekin eta barrarekin. Helburu bat zeukaten dana deskarrilatzea, eta jarraitzen dute gauza bera egiten. Gauza bera egiten, horregatik, guk askotan hemen alderdi politikoei, ero lider politikoei eskatzen diogunean zuhurtzia, ez da guri arrazoia emateko, baizik eta egiten direnean eztabaida batzuk eta egiten direnean erreflexio batzuk, horrek sortzen ditu baldintza batzuk gero gauza hauek gertatzeko, ez? Bueno, orain, sei bi militante independentista ba, nahi dituzte epaitu, ongi etorriak antolatzeagatik, eta ikusiko dugun un bukatzen den hori, nik espero dut ez bukatzea oso urruti, baina neri abogatuek audientzia nazionalera juten nintzen bakoitzean esaten ziaten gauza bera. Esaten, hau juridikoki ez daka errekorri hori, baina audientzia nazionalean gaude. Eta audientzia nazionalak ez ditu sententziak termino juridikoetan egiten. Orduan, zer da? Ba, ostopatu nahi berriz ere, trabajartzen nahi bat, bueltatzea lehengo garaietara, berriz epaiketa, berriz audientzia nazionala, berriz ere kartzela zigorrak. Bueno, dena balio du nolabait ere, saiatzeko ezker independentista bere bidetik ateratzen, ez dute lortuko. Minutu terdi baino ez daukagu eta Gernikari buruz ben galdetu gurako neuzkizu. Guggenheim museoaren inguruan EAJ eta EH Bilduk daukazuen eretzi desbardina dela eta moten dau, ba, ez dago akordurik Gernikako udalean dagoan korapilo hori askatzeko eta ez dago emoten Jose Mari Gorroñok atzera egingo dauenik emoten dau Gorroñok Gernikako alkate les jarraituko dauela aurrerantzean momentuz. Sinedie, gainera. Gernikako udaleko korapilo askatzeko mai baten bueltan ikusiko dugu osterabe EAJ eta EH Bildu? Nik espero, baietz, ez? Guretzat, behitu, guretzat oso importantea zen Gernikan akordio bat egitea Euskal Herri Jeltzalea eta Euskal Herria Bilduren artean. Bestea beste, Gernika delako. Gernika mundu osoan simbolo bada. Eta euskaldunentzat oso gauza importantea da Gernika guretzat, ez. Eta guk esaten genuen ze ederra izango zen, ze keinu ederra izango zen Gernika baten munduaren aurrean abertzalen arteko gobernu bat osatzea. Baina moten dau Guggenheim urda Ibai Marragorria dela. Lehenengo elkarrizketetan Guggenheimen gaia ez zegoen, porque gobernu guztiak egiten direnean, badira gauza batzuk, nun ados zauden eta beste batzuk ados ez zauden. Gu formula bat planteatu genuen, egin dezagun konsulta herritar bat, eta erabaki dezala herriak nahi duen ero ez proiektu hori. Eta bakoitza defendatu dezala behar duena, gu defendatuko dugu guretzat ez dela proiektu erakargarri bat zonalde horretarako, eta Euskal Herri Jeltzaleak zilegitasun guztiarekin esan dezake guztiz kontrakoa pentsatzen dula. Eta herritarrak erabaki dezatela, ez? Orduan, hori izan daiteke formula, baina ez bakarrik Gernikako aferaren zat. Afera askorentzat guretzat formula hori da. Da, gu ez gera ados jartzen, gu baditugu zilegitasun guztiarekin proiektu ezberdina defendatzen ditugu. Uste dugu, eta denak, printzipioz, denak pentsatu behar dugu, denak jendearen onerako defendatzen dituela bere proiektua. Gero hori ez tabaida garri izan diteke. Negoziazioen berrasteari ez dotzazu batea izten. Ez, inundik inularez. Nik uste dut Gernikarrak hori nola baitere txalotuko zutela, ez? Porque, bueno, nahiko bitxia da bizitzen ari dena hor, eta nik uste dut dena daukagula ardura bat. Guk formula hori zintzutasun guztiarekin jarri genuen mai gainean, ez? Bueno, honetan ez gaude ados, guazen formula bat bilatzera, guazen jendeari, zein da arazoa jendeari galdetzeko? Galdetu jendeari, eta mundu guztiak onartuko du jendeak erabakitzen duen, ez? Hemen txitxi behar dugu. Arnaldo Otegi, eskerrik asko gaur gurean izatearren eta egun hona euki. Mila esker, zuei.